Mesedez, isildu zaitezte eta has gaitezen. Putrezik ina! Isildu, adostu bar dugu txupinazoa zeinek botako duen. Nik neuk! Ez, Pantxoa eta Peiok! Oso ondo, baina lehenengo bozkatu behar dugu udalak proposatutako taldea. Oieko lentzero errezuten? Baizea, ala ote. Barkatu, nik uste dut apaizak bota behar duela, herria batzen duen pertsona delako. Astuna! Kaixo, Tarmiarena jauna naiz, eta Bart, ametxetan nengoela, aingeru batek xuxurlatu zidan, ni alkate hoia izan behar dela. Bai, bat nator ez ezagun honekin. Bera da! Ni gustatuko litzaidake, ni neu izatea. Lezoko migranten taldeko arduraduran naizelako. Eta orain arte baztertuak izan garelako. Inoz hori. Kaixo, ni Margarisa Laberria naiz eta oroitzeneko ikasleak proposatu nahi ditut. Ba, hoien artean San Juan darrarrotzak ere badaude. Oh, baina berdin du, herria euskalduntzen ari dira eta? Aizue, itxoin momentu bat. Bai noski, haiek bota lezakete. Oroitzenekoei utz geniezaieke. Baina... Xo! Ez dut amaitu. Esan nahi nuen oroitzeneko ikasleek egin lezaketela. Baina... Ai, tira. Haupa oroitzene! Oroitzene!